Zuri gaitze ez muga gure burutan dago oraindik. La memoire collective landu egiten da. Eta frantsesak oso ondo landu dute. Eta ni beti esaten dut, ni amabi amairu urte nitula, eskolan kantatu dut, omonimo homor, tous ceux qui pieusement sont morts pour la patrie ont droit que leur cercueil la foule vienne pris de Victor Hugo, eta negarra egiten non. Eta hori ni beti daude amerikanoak eta frantsesak nahi duriko, amerikanoak eta frantsesak. Sartzen duk Ameriketan, estatu batuetan sartzen duk beltz bat horia gorria zer nahi, momentu batean, hola jartzen duk eta kantatzen dik himnoa eta eskoldunak ere bai handau denak, zautu ditut, ure pereko bat batez ere. Eta horrela, Eta hemen gauza bere gertatzen da, morea, beltza da, eta azkenean diede, Radio Publik, eta hostia, hori da, la hostia, oso ongi montatu okate. Gero Espainian, gauza desberdina da, zeren da, Espainia ez du sekulan lortu benetako estatu baten unitatea. Frantzia bezala, revoluzioan badakigu, pin-pum-pam, burua garbitu, eta hau da Frantzia, eta zifini. Eta, baina, Espainian ez dute hori oraindikan lortu. Baina, Frankon denboran, por Dios, la patria y el rey, buruan sartu diete, eta hor dago niduriko, kriston koska guartian, zatikan neri deitzen dute gabatxo ez taldean. Eta euskaraz ez dakite askotan, eta hemen gauza gertatzen da, zatikan hemen espagera pixkat abertzale edo eskualtzale, ba abian atatzen da, zepuiten espainol edo abian, eta ez hemen daien bakarrik, Baionan eta Donibanen eta guzti. Eta hori ba, hori da gure memoria, oza, hori da benetako kolonizazioa hori da. Eta hor digute kolonizatuak. Aldiz gu eskualdunak, ez dugu bat ere lantzen gure memoria kolektiba. Eta hori da, nik uste ez bakarrik negargarria, baina gure galera guztia hor dago.